Eta gaurkoan musika kontuak izanen ditugu lehenik eta behin, Zamarra eta Aterkia taldeko kide batekin egoteko aukera izanen dugu, Xabier Zamargilea, arratsaldeon eta ongi etorri Xaloara. Eskerrik asko. Bueno, azaldu guzu, nondik dator Zamarra eta Aterkia, izen bitxi hori. Bueno, izjoko bada bezala. Orduan, nire izena Xabier Zamargilea da. Eta, bueno, lagun artean eta herrian terrela, Zamar adiktua izen daute, eta, bueno, grazitzen zidan, nolabait izen horrekin jokatu, baina gero nolabait proiektu personala da, ezta? Nik sortu dut musika eta bar, baina ezin dut musika hau egin nik bakarrik. Musika hau behar du interpretatu izan beste musikariengatik, ez? Talde bat sortu nahi nuen nire musika interpretatzeko. Orduan, pixket izjoko bat eta grazioso dituztean Zamarra eta zer behar du, Aterkia, ezakit ditzean grazia. Eta gero nolabait ere Aterkiak babesten du azpian dagoena, ez? Orduan, taldeak babesten du, defendatzen du nire proposamena, ez? Netzako da, ez naiz bakarlari bat, da pertsona bat konposatzen duena talde batek interpretatzeko, ez? Horrela ditu nion proiektuari. Bueno, gainera Nafarroan ez, Zamarra eta Aterkia aproposa ditugu, ez? Almerian biziko bagina, ezberdina izango litzateke, baina, bueno, kasu honetan ez, etortzen zaigu ongi izena. Eta gero ematen du joko asko letrak idazteko, eta... Oso, ni nahiz sortu zen gutxo gara bera taldea? Taldea sortu da azeneko urtean. Nik dara batea denbora urte batzuk musika hau idazten darrela, eta, bueno, aritu naiz urte batzuk bikote bezala beste musikari batekin jotzen, baina, bueno, talde hau osotu zen joan zen urteko udan. Beraz, nahiko gaztea, ez, taldea? Bai, gertatzen dena da, abestia idatzita zeuden, bueno, abestien ezurdura, ez? Eta gero, bueno, musikatik oso onak dira, eta momentu baten harrapatu dute eta josi dugu musika eta diskoa. Oso, nortzuk dira Aterki horren azpian daudenak? Ni eta beste 3 pertsona. Ni kantuan eta gitarra akustikoan nago, gero Manes Albira gitarran, eta, bueno, nolabait konpoketa nagusiak egiten, nolabait bera da taldearen produktorea bezalako zerbait. Gero Beñat Artze, baterian, 3 egin dugu diska. Eta orain diska defendatzeko lanetan edo, sartu dugu taldera beste bajista bat, Miren Aranguren Iruñarra, eta gu labuk osatzen dugu taldea. Bueno, horretaz zein da lantzen duzuen estilo musikala. Batzutan zaila izaten da, ez, definitzea? Bai, eta kasu honetan benetan zaila dela definitzea. Bai, izan ere, musika estilo desberdina jorratzik dugu, baina nolabait, esparru baten kokatzearen poparen barruan kokatuko genuke, baina popa jazz ikutu batekin. Ni naiz jazz musikaria inondik inorare, baina bai nolabait melodiko harmonikoki baukat tendentzia alako tensioak eta, bueno, akorde pisuak eta idazteko, eta, bueno, bossa novatik ere bauka ikutu bat, nolabait zeteko, orduan ez da pop gordina o pop hutsa, baiz eta ikutu handia izan dezake jazzarekin. Bueno, duela gutxi behar bada bai, behar bada ez, disko hori kaleratu duzue. Bai. Nolakoa izan da harrera? Duela aste gutxi kaleratu da? Bai, oraindik munduak ez daki disko hori existitzen denik. Orduan, bueno, eskertzen dut zuen eskaintza, diskoari zabalpena ematen hasteko. Atzeratu zaigu pixka bat, uste nuen duela hilabete eta piko eta izango genuela eskutan, atzeratu da pixka bat, orduan, udarari begira orain ez dago arretaskorik disko berriei eta horrela. Baina, bueno, entzuten dutenek asko gustatzen zaiela. Bueno,
esaten digutenak, ez digutenek esaten, pues igual zaie gustatu. Baina, bueno, bai, hasi gara gure ibilbidetxoa izaten, komunikabide batzuek interesa agertzen ari dira, eta nintzako seinale ona da. Eta, bueno, ez dakit, esperoan gada beste zer harrera duen. Zabertatzen den, ez? Behar bada bai, behar bada ez, zergatik. Bai, bueno, diskari izenburua ematen dion abestia behar bada bai ditzen da. Eta bere lehen estrofan esaten du, paradisuko biztanle hoi, mila gezurra mi aldiz esan, akaso sinistuko da, paradisuko biztanle hoi, gugu denoi, mila gezurra mi aldiz esan, akaso sinistuko da, behar bada bai, behar bada ez. Orduan hor, konzeptu dual bat da, eta nahiko disko politikoa da. Hitz egiten dut asko gizarteaz modu nahiko zoroan, bai? Eta galdetzen diot nire buruari, eta nik uste dut oso orokorra dela galdera hau ez, onartuko dugu gezurrez eta faltsukeriz beteriko gizartea, ez? Establishment hau, politikari hauek, planteamendu guztia, ez? Orduan, diskoan zehar garatzen ditutain behar kontu, eta nahi konzeptu bezala da onartuko dugu edo ez dugu onartuko, ez? Behar bada ez, eta bueno. Ideia horri lotuta, ez? Bai, hori da. Azkenean... Uste ez musika, diskoaren konzeptualak. Garai batean, hola sortu ziren ez, diskak ez, konzeptu baten inguruan, eta, bueno, gero, euri asko indu bitartean, eta gauzak asko aldatu dira. Nik gustatzen zait, diskoa, ez? Gaur egun, interneteko garaientan da jendeak entzuten du abesti bat, telefonoan dela, eta oso jende gutxi dauka jartzen dio harreta diska bat hartu, eta hartu behar dut ordu erdi bat, o 40 minutu, diska hau entzuteko, ez? Nik hori nahi dut. Lanketa berezi bat, ez? Eskatzen duela diskoa entzuteak. Bai, berezia, gaur egun... Arreta pixka bat jartzea. Arreta pixka bat, gaur egun berezia da arreta pixka bat jartzea gauzei. Ja, bai, batzutan bai, ez da? Zoritxarrez. Bai, jendeak, jendean ez, baina entzuten musikaren entzuketari dagoenez, ze talde da hori ezak ez? Zuzenean YouTubera. Orduan, ezak ezen bat bizita daukaen abestia hori entzuten dugu, ez? Musikari bezala oso frustrantea da. Olako... Jarrera igual, bai. ez? Ze guk, nik eta musikari gehienak ditugu 8, 10 abestiko diskak, eta zerbaitik egatik egiten dugu, ez? Bakagulako, sentitzen dugulako, zer esana dugula. Guretzako, Bai, zuen lekua izatea ere garrantzitsua dela, ez? Ba, eta gure mezuari, arreta pixka bat, ez? Hori da, gure nahia. Bai, gainera gaur egungo letra batzuek ez dute oso esanai sakonik, ez? Egia esan. Ez, lehenagokoak ere, ez? Dute, oin musika bihurtu da konsumo produktu hutsa, ez? Eta oso esparru txikia dago, nolai hortik aparteko interesa duen gunea sortzeko, ez? Eta, ez dakit, gure bakoitzak apostu egiten du, sinisten duen gauzetan, ez? Eski baietz. Nun grabatu duzue behar bada bai eta behar bada bai, behar bada ez diskoa? Grabatu dugu Beasaingo Potxoko estudiotan. Beasainen badago estudio bat, Fredi Pelaez teknikariak sortu du estudio hori, eta oso ongi dago. Eta han grabatu dugu, hartu dugu martxoko hainbat egun, eta orduntxe grabatu ginen. Eta ongi moldatu zarete zuen artean ikusita nahiko talde gaztea zaretela, ez? Pasaren urteko udan sortzen, beraz? Taldea gaztea da, baina musikariak musikari bezala ez diren gazteak. Grabatu dituzten bat, bai Beinatartze eta bai Manez Albira, biek Iruña eta Iruñerreko musika munduan oso ezaguna dira, hainbat disko grabatu dute, eta erregatik jo noren nahien gana.
bai, lana nekilako zongi gozutela, ez? Entusiasmatu dira eta proiektuarekin, eta orduan oso ongi joan da. Beraz pozik ez, zaudete emaitzak? Bai, nik larretasunea errapazatu joan ahotsa grabatzeko, eta horrela nire daiz esperientzia gutxik daukena grabatzen. Eta orduan, ez da, esperientziarik gabe oso, ez da erraza. Ez da erraza diska bat. Dena bezala. Bai, hori da. Gainera, jende zokezakina da, gaur egun, diska autoikoiztua da. Gaztelupeko txake disketxeak laguntzen di difusioan eta bar, baina autoikoiztua da, orduan, zuzin zara joan estudio batera eta 1000 proba egin, ongi arte, eta egonez hilabete bat estudioan o urterdi bat Beatlesek eta egiten zuten bezala. Guk, akordio batzuk ailegatzen gara estudioarekin, baina ordu jakin batzu ditugu eta presupuestoari begira neurtu beharra da asko, ez? Orduan, horrek presio handia sortzen du musikariarengan. Eta, seguro nago bigarrena askoz hobeki egingo duela. Tarrexago, hori denarekin bezala. Kontzertuei begira, nun joko duzu eta nun egon zarete? Begira, neguentan aritu gara areto txiki desberdinetan, hemen Iruñan herriko taberna aritu ginen, jotzen, Garazin ere bai, gero Gipuzkoako taberna txikita desberdinetan. Udarako momentuz ez duzkagu proposamenik, eta gure proposamenera ere ez da oso festetako, txosnetarako, nahiko musika zutia da, suabe antxa, orduan, txosnak, herriko jaiek eta horrelakotan, atxaldeko giroan da izan liteke ez, baina ez da parrandarako musika, orduan, udarako momentu ez duzkagu proposamen gehiagirik eta sortzen balen bada zerbait, helduko diogu, baina gure helburua gehien bat da udazkena neguari begira taldea oso ongi lotu. Zer eta orain taldea egin duna da diskoa ongi prestatu, baina orain dakogu taldea egitea bera. Orain behar dugu ensaioak egin, taldea garatu eta pazientzia sartuko dugu kontzertuena. Hala ere, norbaitek eskaintzarik egingo baligu, hor Facebooken edo gure kontaktu guztia dago. Eta gero ere bakagu Bandcamp atari bat, hortan gure helbidea agertzen da, diskan bertan ere norbaitek erosiko balu, hor dauka. Hor informazio guztia. Oso, eta esan bezala ez, pixka batzuen testu inguru hori bilatuz, harrera hona eginen dizuet ez ziurren. Oso, Xabier, mila esker, Xaloa Telebiston izateagatik, harrera ona duen diskoa, kontzertuak ateratzen diren, eta zorionak egindako eskerrik asko. Aipamen bat egin nahi dut bideoklipari. Bai, gero jarriko dugu. Bale, bideoklipan nahiko txukun atezego, alako zorokeri bat da, alako abstrakzio bat lehen aipaturiko behar bada ez kontzeptuarekin. Eta, nik gonbite egiten dut, telebistan bertan agertzen da, gero YouTubeen hor dago zentzilik, eta, Izagundua da behar bada bai, behar bada ez. Behar bada, ez, abestia da. Beste bat? Abestia da behar bada bai. Desberdintziarren diskotik. Oso ongi, primera ikusteko aukera izanen dugu, beraz, mila esker eta ongi izan. Bale, eskerrik asko.